transgenikoak dira e, izakiak, edo zen izaki, zeinaren genomaren barruan sartu egin diogun biologia molekularreko eta ingenieritza genetikozko tekniken bidez, ba, beste espezie batetako DNA zatiak. Bai? Geneak eta gene horiek e, espezie hauek adierazi egiten dituzte. Beraz, bere genomaren barruan, izango dute bere espeziearen propio diren geneak eta genea rotz batzu hai gine arrotz horiek erabiltzen dira batez ere espezieari ezaugarri berri batzuk emateko eta modu honetan lortu ditzakegu ez zituzten hainbat ezaugarri adibidetariko bat izan daiteke tomatea tomate fruitua badakigu hartzen dugunetik e, e, dendara eta saldu egiten den bitartean bizitza iro, iraupen bat dauka. Bueno, ba, gene bat sartu ez gero, lortu egin dena da bere iraupena lusatzea eta beraz hartzen dugunetik saldu bitartean eduki beharren aste beteko edo bi asteko dana delako denbora hori, pues eduki dezakegu denbora bikoitz bat eta modurretan, horretan saltze prozesua errastu egiten dugu hasiera batean landare transgenikoak e, sortu zirenean eta beraien zabalkuntza zitze egiten zenean, gizarteak plateatu planteatu zuena arrisku bat egon zitekela, bai, en, modu zabaldu batean edadu batean ereiterakoan landare hauek zer nolako eragina eduki zezaketen giza osasunean eta inguru naturaletan, bai urteak dira landare transgenikoak eren egiten direla, oso zabalduak daude hainbat lekutan, eta ez da ikusi inolako e, gaixotasun zorrerarik, ez inolako afekzio horik giza osasunean. Eta ez da ere ez inguru natu, naturaletan, hau da, ez dira landare transgenikoak ez, ez dituzte inguru naturalak kolonizatu eta horrelakorik. Beraz, esan dezakegu gaur egun bildur horiek alde batera utzi egin ditugula. Landare transgenikoak aurkitu ditzakegu gaur egun hainbat solo eta esparru e, zabaletan. Bai? Artoa adibidez, artoa transgeniko ere egiten da eta zabaldua dago, edo soja transgenikoa ere asko ere egiten da eta e, zabaldua dago. Beraz, espazu zabaleetan aurki ditzakegu. Soja eta arto hori erabili egiten dira nagusiki pentsuak eta horrelako elikagaiak sortzeko gero animalei emateko. Bai? Hori izango litzateke esparru bat, eta gero beste esparru bat izango litzateke animali transgenikoen mundua. Bai? Hoiek aurkitu ditzakegu beti ere ikerketari lotuak, bai? nagusiki zaguak izango dira e, genetikoki moldaturiko eta transgenikoak diren e, animali gehienak, eta hoiek erabili egiten dira biomedikuntzarekin erlazionatu ikerketetan. Bai? bai zentru teknologikoetan, zein laborategietan, unibertsitaten eta barra. Transgenikoak erabiltzaren abantaia dira, hain zuzen ere espezie konkretu batetan, zuk beste espezie batetako gene bat zartu dezakezula, eta espezie berri horri, bai, ezaugarri berri bat ematea. Horrein arte ezaugarri horiek bideratuak izan dira landaren kasuan, bai, ekoizpena onditzean. Bai, landare gehiago sortzea, fruitu gehiago ematea, eta modurretan ekoizpena handiago bat izatea. Baina bai, tere lortu dezakezu zartu gene bat, zeinak ematen dioen ezaugarri berri bat. Adibidez, sintetizatzea vitamina bat, lehen sintetizatzen ezuena, edota, erabili bizkatxo bat urrunago joan da, bai, erabili landarearen makinaria hori farmako eta molekula berriak sortzeko. Hau da, nolabaiteko, baiteko bioerreaktore bat. Orain modu, kimikoan sintetizatu egiten diren komposatu horiek, bai, landare barruan, e, landare barruko mekanismoak erabili, bai, farmako hori sintetizatzeko. Eta hori izango litzateke bioerreaktore moduan erabiltzearen aukera.